Lehen da bizi izan dagizue, sekulako gogoria dela niretzat, edo bazkin eta zer dago jasotzea. Une honetan, aita zen akarmi dugu gora, bera latin zume bazten, gogor lan egindakoa eta gazte egindakoa. Arro horreko zen, jaurren ez duetik, zuki horretan. Ama bai, ama egin duzuea, bera ere makine bat lan egindakoa, ezkerrik asko ama, hartako beste gara. Eta ezkerrik asko zuri ere edorta, zuzera nire sostengoa eta nire akuilua. Aitortu duzue, sarionek poz berezia ebaten dudala. Uste dudalako, neurri batean, aitortzen duela, berrian egiten duguna alegina Europako batasunaren eta Europako berrien inguruko gaia genatzeko. Ez dugu beti asmatuko, eta behar bada ez dira gai irakurienak izango dugun karrian. Egia da ere, herritar asko egin urrunak egiten zaizkiela Europako batasunaren kontuak. Baina jakinda kontu horiek Euskal Herritaren bizitza eta etorkizun azimaten dut markatzen dute, busa jatzen gara irakurriak ahalik eta horien informatzen. Anekdota bat kontatuko dizuet, asaltzeko zein da, jarrera Europako gai egiltzerakoan. Europako batasunak irurogei urte bete zituenean, erreportaje baterako aipatu egineri, galdera egin genien. Galdetu genien, beste, zertarako izan zen ona Europako batasuna. Eta bat ere izan zuen, ez dugu ez erdio bit ikusten. Eta digarria egitzen ez erronik ez, ez erutxorek. Dena den, hori esan zuen, bere dugu Europako proiektuan ikusten zuen. Batasunak nola joan behar zuen galdetu genionean. Eta galdera bera erantzun zuen, nekazarien ordezkari sindikal bat ez dago dira. Zertarako izan da hori Europako batasuna? Eta nekazariak aipatu zuen, garai batean zenbat eraino izan zen erabaki garria Europako nekazaritza politika Euskal Mendialdeko artzain eta nekazariak. Hori bai, kritikoa ere bazen azken aldiko nekazaritza politikaren. Eta hori da Euskal Herria, iritzi eta errealitate desberdinak, adierazpen kategorikoak eta askotan, baita ere Europako gehien buruz ezagutza falta. Oso kontuan hartzen dut hori gaiak lantzerakoan. Beti gogoan, Europa zari garela ere, egitateak eta ideiak gauza konplexua egitea. Trentsako kasetarion lana, nire uste errelatalean, konplexuntasun hori irakurgarri egitea, irakurgarri bihurtzea. Ez da guru makala, baina saiatzen gara. Eta baita ere esan edizuen, lanbide hau malkarragoa dela euskaraz jarduten duten kasetaren izan. Biokien, haiei, zarionen eskaintza. Euskaraz lan egiten duten, trentzako langile, lankide, xumei. Eta ere bazkera eskaintzako dutzen. Eskaintzako dutzen.